Kaixo, gu Zizurkildo sukaldaria berena gara, eta gaur krepak egin dizkizuegu. Gure izenak hauek dira. Amaiu! Igor! Eta Nagore! Ba, aldakizu zein dira krepen osagaiak? Ba, nik esango dizkizuet. Osagaiak hauek dira. 2 edalontzi esne, 2 edalontzi irin, gaz pitxin bat, legami kollaratxo bat, 100 gramo azukre, olioa eta 2 arrautz. Eta goxoena, txokolatea! Nola egiten dira? Lehenik eta behin arrautzak aixatu eta ontzi batera bota. Gero falta diren osagai guztiak ditu. Hau da, esnea, irina, azukrea, legamia, gatza... baina kontu handiz, ez gehitu txokolatea eta olioa. Behin, osagai guztiak ontzira botata dauzkagunean ondo nahastuko dugu. Eta pazientzia handiarekin. Nahasketa egin daukagunean 10 minutuz mahai gainean ozten utziko dugu. Eta bitartean, zartagi txiki batean olioa bota eta su erdian berotzen utziko dugu. Nahasketa oztuta daukagunean eta olioa berotuta daukagunean, nahasketatik 2 koilarrakada hartu eta kontu handiz zartagirak gitu. Zartagira botatakoan, krepak bialdetatik ondo nahastu ondo frigituko ditugu. Azkenik, krepak pixkanaka plateretara hasiko gara ateratzen. 1, 2, 3... eta ez ahaztu, krepen barruan osagai asko sar ditzakezue. Txokolatea, mermelada, txistorra eta gauza gehiago. Baina guk, normala den bezala, txokolatearekin egin ditugu. Eta krepak, hain ondo egiten badituzue, seguraski, emaitza hau izango dela. Honegin, eta disfrutatu jaten krepak jaten!